jolasan zea duket, nola egin gendun dendea. Asatzen gendun, ordu baite bakoitzek bere dendea preparatzen, eta dendea zan, belarra uzan letxugia, beste hau zan ez dakizer, eta gu, gaute ginen gureak prestatzen, gero ja, hola simbolikoa ez ginen pasatzen, hori igual simboliko izan ez da, baina irudimena garatzen genuen bilo bat. Gorputza moitzekin batea sortzen ditugunez, aktibazio guztik oidanak onuragarri sortzen dien. Etxetik ikusten da, etxean jas estres maila gora jotzen da, lehenengo gauza esaten duna da, goazen kanpoa zatik ala seitu ikin gara. Naturat atatzen zeanen, eta modu jarraikor baten, ingurune aldatzen dizo, horre jakin mine pizte izu. Lehenan txori hotx gehiago zen da, gaur ez dau, gota gutxiago dau, zer pasatzen da? Horrek ikerketa batea ematen zaitu. Jakin mine hoi, dezkuntzan oso beharrezkoa dela, motivazioa, pizten tazu zurezik, interesa. Talde baten lan egin beharteko gaitasun hori daukena, eta hori zuzun lortzen mai baten esei ikasi eta jazta horrela zizu bukatzen bizi eta lortzen dezuna da, talde lan egiten daukezun iriduimen hori taldeen eskua jarri eta batea zerbait lan duta burutzeko, hori da lanan parte, hanbina, baina eta hori garatzen daia, txikitapila, utzi, eretzako da asko utzi, eta guzti hortatik gauza asko gatatzen dut, ez nire uste, bakoitzek dauken barruko jakin min hortatio eta ezagutzeko gauza zergatik gatatzen nien gauza. Kanpo atatzen zeanen, ez da makila bat. Lare, 20 makila, gauza anitz pilo bat, horrebeak gatazkak, zitxitxeitu. Zuzen da estresa jasten da neurrin, ikaskuntza guztie gertatzen da. Eta lehen hausten genuna esperimentazioetik. Vale, listo? Ez, horren hemen goien jartzen badiogu etxetxoa, ez dione aiatzen. Eta xagusarra lasai egiten du goxo lo. Ezta? Xagusarrak hau ez nuen eoten die. Lo eote aldie xagusarrak. Buruz bera. Baina gauen? Egun ez egiten duelo xagusarrak, Politi ez da? Oso politia. Jarri beharko dio igual buzoiak, kartak eta aiatzen zaioneako. Gero egongo behar. Poliki batzen dela. Oin laguntxo giokun. Haietan nolako. Jarri hemen eseita. Hobeto aprobetxatu behar dugu maile. Ze ikustezu hemen? Letxuga. Letxuga eta atzeko hauek zer die? Tomate landarak. Batzan jarriko itu, lurre prestauko dugu aurrena, txukunduko dugu, eta gero batzan landatuko itxegu. Arrondoko pilik asko daki batza kontutaz, gu baino gehiago, eta egun baten bisita txiki bat igual ingo du. Zer iruditzen zazue? Jakin minez, baina ze urtaro da. Urtaro honetan zer da landatzen dana. Ez nondik hasi gaitezke, horrek ematen duen ja, eta diversi da, ez? Bate oso horreixe izango da, ona izan daiteke marrazkin peiken da horrengo planean gertu daike, beste batek izango, ez bani, igual hortik sortzen da, bakitzek, atatzea bere, nik ze aportatu daike, ez?
gero gizartean aportatuko duen bezala, ze aportatu diket, ze hontan, eta hor, eta baratza batetik, hasita bakarrik. Errespetoz tratatu lurre ezautu, lurre askotan nahiz ez eman bizi da. Hor moxorro, ikuste ez ditunak baino milioika dare, badare lurraldek lurre erreta dutenak erabat, erabilpen txar bat eman zaiolako. Eta, bueno, emankorra izateko, errespetatu, ongarri organikok bota, daude ongarri kimikok eta organikok botatzen ditugu ximaurre, armin ximaurre, behiena, eta nik uste dut luzaron irauteko hori dala bide zuzena edo. Esango loketa, gero baita ere, lur eremu bertan ez eitea beti gauz beha. Jartzen baldin baditu behin da berriro gauz beha, agortu egiten die lurren sustantzio horieko esan dezakegu, ez? Orduan, baratzan oso garrantzitsua da txandaketa, landaran txandaketa. Eta hemengo lurrek, urte sasoi bakoitzen, ematen dizkigu justu behar deuna, eiten don klimakatik, ozberokatik eta egokituta guretzat. Zutzat ze bentajak hartzea taunen bertan sortutako barazkik eukitzea, etxen? Nik uste dut izugarri edala hoi izango litzekela. Bere kolorea, saborea, testura, eta nutriente guztik, barazki horren nutriente guztik ere hortxe, produktu freskoetan hortxe oten dien. Garaiko gauzak izango ginuzteke, horrek esan nahi du. Garraioare gutxigo erabiliko deula, kamarak eta gutxigo erabiliko ditugula, ingurumena gutxiago kaltetuko deula, energi gutxigo beharko deu, eta kutsatu gutxigo egingo deula. Dana abantaia die, baina ez dakiz zehatio, juten geha kanpotik gauzak ekartzea eta bertako gauzak gero eta gutxigo. Zure ustez, ze desberdintasun daun lurre soroi paratzai behituta, oain dela 50-60 urteko ataunen eta oaingo ataunen arte. Hemen industrializazio aurretik oso garrantzitsu zen, baserri. Eta gero etorri zen hor lantegik eta industrializazio esaten dana, behasaingo lantegi horiek eta hori dena, eta pixkanaka junda uzten. Duela 50 urte edo 60 eta handik atzea, bertan egiten zana gehiena jaten zan, janarin mugimendu gutxi egoten zan, eta bertakoa jaten zan asko. Laro, gaur independentzie da lehun hitzetik hortzea. Independentzie zer da? Ne iruipenen independentzie da herri bakutze, nazio bakutze,
bere beharren erantzule edo sortzaile izatea. Eta, klaro, guain, pixka bat hemen haidi, zenperen sortuan kooperatiba horrekin data, kilometro zeroko gauzak eta bertako gauzak bertan konsumitzea, eta iruditzen behar beharrezko. Hore kontrario fuerte dauzke, supermerkagoak eta beti figatzen geha, presio. Eta kalidadea esan doi, hoi nola ez dugun makinilak hoi neurtzen da honek, hortxe, segitzen dugu, han merkego zeok eta. Ederra da, zuk landatzea landara bat edo hazi batzuk ereitea eta ikustea nola hazi erein ondoren nola ernetzen dan hazi hori, hazten dan eta gero etxea eman eta zure jana izatea. Kanpotio ekarri, merkego eta hemengoa desein. Nik uste guain dio, esperantza badaula, eta badarela, hemen ataunen ez badare, hemen gertun badarela adibidek, modu nahiko autonomon funtzionatzen nahi dienak, eta elikagai osasuntxuk ekoizten nahi dienak. Horita jo beharko menduke, Eta garrantzitsue da, hoiek ondo bizitzea. Eta hoiek ondo bizi diela gure umei eakustea, ezta? Eta eskolatatio, ez? Hoiek nola ekoizten duen, eta jaki horiek balion jartzea, ekoizle horiek egiten duen lana balion jartzea, eta... Eta geho, hemen dudaik ez dau, herrian behar dila era guztitako ofiziok eta lanbidek. Eta hor du, nekazarik ez palin badau, zerbaiten faltea izango da, hartzaiek ez badau ere bai, eta... nik uste... Horiek dana die beharrezko. Nik uste dut, baserri estruktura hoi utzi beharko deula eta beste zerbait eta saltoen. Nik askotan amets edo pentsatzen dut, hezkuntza publikoa dugu, osasuna publikoa dugu, elikadura zeratik ez gu osasuntxu edoteko eta hazteko oso garrantzitsue da. Eukunen industrik handinetakoa, farmazeutikoa dela, eta geomilitarra ez. Horret dauzken ondoriokin, zendabelar da gauzak erabili beharren, eta ondon dauzkionak, juten geha nahikunat, hartzeitu, potika sintetikoak. Ostien, neurri hartzen ikasiko agendu horiek mantentzen? Bai, claro, horrek eskatzea pixka bat naturakin lotura ukitzea, eta geroz eta guatza naturatik gorrutiatzen. Epeltzen lauketila, bale? Egingo deguna da sendabelarrak olioari. Kendu, argizaria dena berotzen zaigunean, eta argizaria eta olioan... Eta gauza hau esaz, gaurkunen, normalmente ez da hitz egiten. Ez da hitz egiten. Hitz egiten da, futbola, pelota, roka, ez da gizer, tal, baina gauza hau esaz, ez? Hauek dira guretzako oso onak, zauriak isteko, edo ziztada bat izaten baldin badugu erle batek, edo edozein intsektu, moskito batek, ziztada egiten digunean eta mina daukagunean hartu osto bat, txikitu pixka bat, eta jarri mina daukagun lekuan. Ziur nago denok ezagutzen dezuela aspirina. Aspirina bai ez da. Aspirinak dauka komponente bat azido azetil saliziliko izenekoa, eta plantainak
osagai hori dauka. Askoz proportzio txikiagoan, noski. Eta ointxe da biltzeko garaie. Norbaitek ezagutzen da hau? Oraintxe udaberrian, azitan daudenan eta punta hau ikusi dako moko belar, bai? Minutuetan bota osto batzuk hauena txikituta, eta sekulako zaporea ematen digu baratxuriarena. Bale, broman pasatzen ziratenen gogoratuko zere, nola esan deu? Zubandorra, bale, oso ondo. Proiektu moduko bada, helburuak, pauso guztiak, metodo zientifiko bidezte pausokin landu berden, anfibioan adibidez 2 buelta ematen du ikasle batek, aberri geltxon bate ateatzen den, belarretan edo dagona. Gero hartu berdia eltsuan muestrak 4 puntu kardinaletan, azaletik eta sakonagotik. Anfibioan gero salabardo batekin jutentzea buelta guzian, salabardua pasatzen arrastaka eta gero barrutikan. Eta bueno, X litroko, X larba atera dia, edo X anfibio, edo... Kontatu? Aber, kontatu dituzu zen badara. Urmaela jartzeko beldur izaten dira bizilagunak, eltsuak erakarriko dituztela, eta ez dakiz zer, eta bakiz zer. Eta hauek nahi dute konprobatu, berez, ja, omen daude ikerketak, azkenin bertako ekosistema osatzen denean, anfibioak diala, odonatuak, sorginorratz burruntziak, igelak, xagusarra gerturatzen dira uretara, azkenean jan itentuztela eltsuak behaiek ere baita dena kontrolatua dola. Urmael batek kontroloi bermatu iten dila bezala. Oiek ez dira... Hau ez da. Eta horrek ez horretatzen? Osa, ikusten dela askotan kanpoko gauza bat bezala, kurrikulumetik kanpoko gauza bat bezala, eta hain lanpetuak egoten dira tutoriak posta iten dela, Tarte bat, ate berdu gontako, kaguen, aber noiz, dakizer, geho tortzen eta pila, lantzen da, gauza pila, lankidetza, bakoitza bere paperak, idazkaria, muestrak hartzen txuna, argazkiak ateatzen txuna, ez dakit. Ezkei noi dena, kasten, juten diago etorkizun bateko ere. Aberrandikan gerturatzen den berriz. Badare, hemendik kanpo ere du, DBH osoa ere igual basolik duenak, bintzet, eta galdera dela, ondo formosa kako die? Kezka hori doke, baina hortik aparte bilatzen dena beste kompetentzi batzuk lantzea, gaurrengo gizartean beste kompetentzi batzuk entzun matematika soiek eta inzultza soiek ez dio zer emango. Giratu lasai. Bi horri xamarrak dira alize lasai. Hiru. Oso, lau. Bai, 6 daude, ez? Eta beste bi horiek euskal zer. Bai. Tifa, hoi da. Tifa latinez tifa batzun. Ia. Gero marrazten zein da hona, badu.
Zu aktibidade baten zarenen, txuz preparatu gozare gero lotura neuronal horiei eskerraz. Zu zure ikasketa prozesuko protagonista izatea, horako balio piloa ekartzen ditu pedagogia berritzaileek, eta horik gelan baino, asko zerrexagoa da, gure kasuan ingurune honetan bertan lantzea. Baina gaur hemen, ez? Pantailan erabileran inguruko daukeu. Uste honekin baita, ze herramienta zeagoa, ez? Eta baina pantaiak guztitu alde batea, eta goazen naturak eskientzen dion horrekin, gauza berdina egitea, baina pantaiak kanpo batean, ez? Ikusita ze kalte sortzen egan gion burungan, umetatik hasita. Pinu baten adibidez, 20 urteko pinu baten, ez da inun sartzik, eta dana enborra, eta hori da aprobetxamendurako zuzenean pentsatutako zuhaitz bat. Bai? Hemen aurkituko dituguna die vespertinoide generoko xaguxarrak, paso xaguxarra beltzau, barbastelus, aurkitu ezakeu. Itxetxok, bai, edo kutxak, beraientzat. Uste garai hau nahiko zaurgarri da beraientzako, kumatze garaia da. Eta oain, normalen eotekotan pentsatzen dut eme bat egongo litzekela hemen. Eme hoi posible da kume eukitzea igual tripan pegauta. Emeek adibidez oain atxaldetan o gauetan eizea juten dienen, kumea gainen ematen du, pegauta hori itxasita ematen du. Eizen daren emaita hola, egan. Eta orduan kontu zibili behar da, kumea galtzen badue, urtebeteko lan guztie, galdu iten du. Ez, garbi izan honetze hola, hemen ez tegulako ikusi guanoa izena do, xaguxarren kakak izena do guano. Sartu lasai. Eta nik uste daula, gure esku daula baita, ez, umei eakustea, ez, arantzamen dialdea igo eta domoa zer dan eakustea, o ataunen dauzkeunko horietara gerturatzea, hartadik antaurioar bat zer dan eakustea. Zaigu, ataun bat eta ezaguntza eman zaigu eta balion jartzen zan oraindik gure gurasok jartzen duen akaso balion, baina gu kanpoa behi da eta jarri gehiago. Pentsak ere eta ez da gurea da pixka bat egin diutena, kanpotik ez. Da orduan, gaurko sistema ekonomiko honek bultzau gaitu herritik kanpo ateatzea, herri ez ezautzea, gauza politik eta honak kanpo ondarela sinistea, eta hor gabiltzea, horrekin hausiaten urtago atza. Alaxe pentsatzen denik, Bai. Ez gehala, tarte hortan ez gehala kontuatzen. Zoriontasune horren baitean jartzen dugu. Diru izan ezkeo bat zoriontzu izangoa. Diru ez palin bauke, eta beste aldetik herrin dauzkeu, zenbait ondare, piloa gaineraz, zautze ez ditunak eta zautze ez palin badio, ez di apreziatzen. Eskalera jetxiko dugu, banaka, kobazulua bisatutuko deu. Azalpen txiki batzuk emango ditugu barruan,
Aitzuluei buruz, espeleologiari buruz. Sagusarra ikusten baditugu, ez diogu argirik egingo, zaratarik ez dugu ateako, bai, ez dugu ikutuko, bai. Eta eskailera helduta joan, baina daude eskalera naturalak, arkaitzen daude, bale? Ondo saiatu behartzatean kakor jartzen. Zer emozio handi. Zuen herri bertan, emozio Lexuri, venga Lexuri, segi. Zuek ataunekuak izan da, gehiago dakizu, ikusi egiten duzu ez. Gero, erreka gertetzen da, betikan gertetzen dira. Honera, itzulo honek ura badu, bai, ikusi duzu, hori dira potzuak. Hori agartzen dute frantzeseko izen bat, Gros. Bai. Hori bakizu, Hemen, Aralarren, badira, Nafarro aldea ere, 200 metro berantz jaisten direnak. 200 metro soka behar dira. Zulua dugu. Arri hau ikusten baduzue, hola? Ikusten duzu, handik gatoz, arri honen kontra depo guztian. Da faia bat. Beraino doa, guain gu jungo beha barrereraino. Eta horti doako ba. Ulertzen, honen azpitikan joango gara, eta bapatean ikusiko dugu goian irteera. Aukera banuka geurea konpontzeko berdin duz desoreka maitasun ez nahi dugu bihotzak lasaitua aurkari abarkatu eskolako urteetan gaur gure oraimenetan ilusioz jantziko ditugu arbasoen promesak harimetan gorde dire aitonen historiak
alperreko ez dira izango, jarraitzen dugu euste. Amaren bularrak eman hazia. Naturaren indarraren magia. Amaren bularrak eman hazia.